Bueno, kaixo, unon. Io ti anche dici, la voglio attunea, urtero bezala, urtenerea ostiraletik irandia bitartian, nemperi ofizialen aurreko aste buruan, io te talia, ekimen egitarago parua antolatu du, eta bestia beste itxus horginak, zatuak eta kostatzilora izango ditugu aste buruetan oi hartunen. Bueno, bakizuten bezala, io tiak oi hartungo gure gilaren ondare kulturalaria, eta io te taldiak urte hauetan zehar, ba, handia egin du, ba, ohitura horren inguruko datuak bildu eta ohitura hori herriak berriz ere eskuratzeko lanetan. Azken, udaletxean laguntza egin, sortu izan dugu, elbude bergunia, azken urtean ikusten genuen, gure jantiala zabala zela, ez gela, ez zela egin ez lotua. Orduan, eragien, bergunia teikia, dena esplikatzen. Orduan, ikusten dugu egunean, gure azalde zer gineak ez. Osa, zira batean izan genuke gure esplikazio bat, mundik heldu gehan edo zer gehan iote taldia. Gero esplikatzen dugu bai, iote jaia zer, bai kuestazioa, bai gero jetxiera, degoera, osa, gure pertsonaia zer gineak ega, mundik heldu dian, eta zer dian. Gero multimedian, izan jugu azken horretan, indugun bideo eta argazkileak, eta material didaktikoa, ba, eskola esen edo eskatzen digute materiale bat, jarri dugu, ba, magazkiak diala, bideoak diala, musika, pikaterekian jartzeko asmoa dugu. Webuni ere kila da, ze hoa indikan gaude, ez tala lekarate bezala, jarri eta bineo, denborak inespero duguna da, jende desegineak, bere materiala guri matia, mesatzen dute gona. Eta hoxe, azkenean, ba, hemen dugu gure imeia, eta jende guztiak inbatu gauzak bidaltzeko, esteak gabe. Urtero bezala, iote taldea zakuz gazteko dila egin du. Animatu nahi joa erretar guzillak, zakuz gaztea eta balkoetan hauzutako banderak jartzeko dila ere luzatu nahi dugu. Aurten nobea de gisa, ostiralin talar matin donesto de plazan txosnaren jarriko da. Ostiralin itxifta sorguinean etorrelaren ondoren erikko da, eta larun batean kuestazioko kala jira bukatzen. Kuestazioa urtene hauzo guztetan ingo da. Urtetik urtea, gehozta jende gehiago parte hartzen du festa honetan, aurten adibidez, hirurehun lagun baino gehiago parte hartuko dute. Goizin, etxez etxe dantzan aritu ondoren, bakoitzak behar zuen azkatuko du, eta arratxaldin, plazari buruk bituko dira dira. Eta guain egitaragoa. Egitaragoa, ostiralin, zazpitan, hasi egitza izango da, otzaro eta egizaneko aurren eskutik. Ondoti, ba, txiki bat asaldina atortu dira dira, eta herria atortzik inbatea, kaosa atortu da, eta horrekin bandera hileko da, osotako bandera, eta arrila guri egin godu. Ondoti, ba, betzileak aldeka, ba, zakupoteo izango da plazan, animatu, zakuz jantzi, eta parte hartzea. Beno, aipatu duen bezala, larun bat egoizeko betzitan ustez dira hasiko da duzotan. Ondoren seitan, ba, bazkeria eta gero, bateko plazatik, kale jire ingo da plazara, zemengo plazan, kontrane, ba, bilo izango da. Zaigandik egin, ba, goizik Diana, herriko txistudaiakin, ondotik bostetan hau jolasak, eta paseetan txixu eta hauzotako bandera jetxi, eta bostetan gara esuka. Iote taldia eta urtene antolatukun ekintza guztetan parte hartzea, berek esan bezala zakut jantzita, gure hori jarraituz, gure guriaren jaia mantendu dadin eta indartu dadin.